Eta ezkerrean dakagu Nikole Ziarrosta Monzon, bera ernaiko militantea eta baitaren militante feminista, eta eskuineratze prozesui buruz berriro ere egindako hausnarketa kolektibo hori aurkeztuko digu. Niri egokitu zait eskuineratze prozesuen inguruan hitz egitea. Esatea testua Maider Barañano eta Elene Lopetegirena dela nagusiki, baina niri tokatu zait gaur hemen esposatzea. Orduan, testuak 3 atal nagusi ditu, bai, lehenengoan eskuineratzearen testuinguru global zein lekutuari erreparatuko diot, bigarrenean feminismoa eta antifasismoaren arteko harreman eta talken inguruan arituko gara, eta azkenik fasismoa berrezaugarritzearen behar izanaz hitz egingo dut, bai. Orduan, lehen atalarekin hasteko. Ikusten dugu, ez? Hauteskunde emaitzak nola doazen munduan, Europan, Espainiar eta Frantziar estatuetan ere, eta gure herrian baita, ez da asmakismoa eskuin muturra goraka doala, boskek eta gobernuek erakusten dute, baina badiogu erreakzio kontserbadore hau ezin dugula soilik begirada edo analisi elektoral horretatik aztertu, ez? Eta gure herri eta eskualdeetan ematen den erreakzio autoritario edo atzerakoia bera ulertzeko begirada zabaldu behar dugula eta azterketa sakonagoa egin behar dela, ez? Eta azken finean, eskuin mutur berri hori badela egitura politiko, ekonomiko eta sozial desberdin askoren multzo bat, gainera ez dena homogeneoa, ez heterogenea dena, eta guzti hori tentuz aztertu eta jarraitu beharko dugu baldin eta horren aurka edo hori gainditzeko antolatzen ari bagara, ez? Orduan, gogoratzea, eskuin muturraren gorakada hau, ideia kontserbadoren edatzea eta mugimendu erreakzionarien antolakuntza datorrela estuki lotuta krisi garai batera, bai? Orain hitz egin dugu, baina privatizazio eta prekaritizazioari eta honen bueltan sortzen den azarrez, egonkortasun eta beldur, batez ere beldur, ez? Guztiari lotuta datorrela, eta esan dezakegu badaudela aktore batzuk krisi garai horretan ordena berria ezarri nahi dutena, ez? Eta ordena berria konkretu bat proposatzen dutela. Hain zuzen, proposatzen dute, eskubide zibil eta politikoen deuseztapen bat, estatu autoritarioetan sakontzea, zentralizazioan sakontzea ere bai, eta azken aurrekoaren kontra jartzea. Orduan, egoera horretan, geopolitikak ere ez, garrantzia berezi bat hartzen du, ez naiz horretan inondik inora ditu eta horrez gara horretan sartuko, baina aipatzea, ez, hazkunde belikoaren eta deshumanizazio eta bortizkeria hori ere, gerra erregimenari estuki lotuta dagoela, internazional erreakzionaria bultzatzen ari den horri estuki lotuta dagoela, eta indarre horiek eta internazional erreakzionario hau ari dela gainera artikulatzen erantzun bat bestelako indarre emantzipatzailei ere tokirik ez usteko, hau da. Krisi garaietan ordena berria ezarri behar baldin bada, ezarri daiteke eskuinerantza, baina ezarri daiteke ere bestelako norabide batzuetarantza, ez? Eta aukera horiek ere itxi egiten dituzte. Orduan, esatea eskuineratze prozesua, naiz eta aktore konkretu batzuek bultzatzen duten, herritarren gehiengoari modu batera edo bestela eragiten diola eta beraz denok garela subjektu aktibo honetan, eta gainera auzia dela kapa batzuek, edo jendarteko kapa batzuek beste batzuengandik desberdin erantzuten dutela, ez, erreakzio honetan. Eta, hemen jarri nahi dut begirada, ez? Privilegioen galeran kokatzen diren sektore horiek eta balio patriarkaletan kokatzen direnak dira modu berezituan erantzuten dutenak askotan, ez? Hau da, gizon zuriak. Orduan, uste dut hor badagoela edo badaudela oraindik espektatiba patriarkal batzuk operatzen dutenak, badela maskulinidade hegemoniko bat, ez? Buru askia dena, guzti duna dena, eztabaida ezina dena,
eta aldi berean espektatiba horiek operatzen duten bitartean badagoela ezintasun bat espektatiba patriarkal horiek betetzeko, bai? Izan emakumeok jada ez garelako horren beste subordinatzen, izan prekarietateak oso modu gordinan eragiten duelako denon bizitzetan, eta gizonen nagusitasuna espazio batzuetan gutxituz joan delako ere, bai? Ordan badago espektatiba berri emantzipatzailean, ez? Beste modu batera bizitzeko aukera horien falta bat, ez da ikusten, eta aldi berean badago ideia antifeministen edatze interesatu eta masibo bat, ez? Eta hor dago adibidez manosfera deitzen dugun hori, badela misoginia eta antifeminismoan oinarritutako webgune edo foro sozial batzuk, ez? Non, batez ere gazteok ikusten ari garen gizon gazteak ikaragarrizko mezu antifeministak zabaltzen ari direla espazio horretan. Orduan, ideologia patriarkala alde bateko eta besteko ideologia da, naiz eta espazio konkretu batzuetatik bultzatu batez ere, eta hori horrela izanik ulertzen dugu testuinguru honetan gizon zuriaren nagusitasunaren defentsa hori bortitzagoa bilakatuko dela eta bestelako subjektuak disiplinatzeko borroka horretan sartuko garela are gordinago, ez? Orduan, lehen aipatu jada, baina azpimarratzea, ez? Erreakzioa ezin dela ulertu azken hamarkadetan feminismoak, mugimendu feministak eta emakumeen eskubideek izan duten aurrerapena kontuan hartu gabe, hori baita erreakzioaren kausa handietako bat, eta ulertu behar dugu ere erreakzio hau, orain aipatu dut, ez, krisi momentuetan hazten dela, baina moduren batera beti egonda, ez? Eta, ez da orain jaio eta ez du kausa bakarra, ez da monokausala, eta, irakurketa konplexua egin behar dugu honen buelta. Zergatik diot hau? Batez ere, perspektiba patriarkaletik egiten diren analiziak eskuin muturraren, fasismoaren, edo, olatu kontserbadorearen gorakadaren inguruan, ez digutelako balio azaltzeko zergatik gizon zuriak diren pobretze prozesuaren aurrean gehien erantzuten duten subjektuak, naiz eta prekarizatuenak edo zapalduenak bestelako subjektu, ez, emakume, transak eta queerrak izan. Orduan, esatea, maila globalean ematen ari dela eskuineratze hau, baina gero lekuan leku modu konkretu edo lekutua dela eta modu konkretu batean ematen dela, ez dela berdina Argentinan eskuineratzea nola ematen ari den, Polonian, Andaluzian edo Euskal Herrian, eta lekuan lekuko fenomeno sozial eta indar politikoen talka edo ofentziba horretan ere ulertu behar dugula. Hori lehenango testuinguruaren lehen atalarekin. Orain sartuko naiz gehiago feminismoaren eta antifasismoaren arteko harreman gatazkatzuaren inguruan pare bat kontu esatera. Feministo orokorrean orain arte ez du gure markoa antifasismoan kokatu, naiz eta feministo orokorrean antifasistatzat hartu gure burua, ez? Esaten abilena da, ez dugula bat egin iruditegia maskulino, antifasista, klasiko horrekin edo, ez? Nolabait? Eta baditugu hainbat korapio feminismoa eta antifasismoa lotzen hasten garenean, ez? Hor alde batetik, orain arte antifasismoan kokatu direnekin aliantzak egiteko aukerak eta gatazkak sortzen dira, espazio ez feminista batean feministak sartzeak dakarren guztiarekin, ez? Eta bestetik talka diskurtsiboekin topatzen gara ere. Azkenean, antifasismoan ere, tamalez badaude diskurtso antifeministak, ez? Eta badaude balio patriarkalak. Eta orduan gure diskurtsoek ez dute sarbide onartu orokortu bat espazio horretan. Orduan hori
buruan eduki behar dugu. Eta konkretuki, esaten nabilen guzti hau Euskal Herrira ekarrita. Zer eman daiteke, ez, Euskal Herrian, antifasismoaren eta feminismoaren arteko gatazka horretan. Adibidez, antolakunde mistoetan feminismoaren atzera pausoak emateko aukera agertu daitekela, ez? Zer esan nahi dut honekin? Gure diskurtsoak erradikalegiak izan daitezkela esatera jo dezaketela, edo emakume eta genero disidenteon parte hartzearen garrantzia ukatzera, feminismoa, ez, modu transbertsalean estrategian, zein proiektu politikoan sartzearen garrantzia hori edo kentzera eraman norabidetu aldirela indar politiko batzuk horretarantza, eta azken astean ikusi dugu transfeminismotik datozen hausnarketa eta marko aldatzaile berria gehiegikotzat jotzera jo daiteke eta garrantzia guztiak kentzera, ez? Ordan horiek dira, nire ustez aurkitu ditzakegun talketako batzuk. Eta honekin loturan ja sartzen naiz azken blokean, bai, azken blokea da fasismoaren berrezaugarritzearen behar izana. Esaten dugu, fasismoa ezin zaio guztiari deitu, hau da, mugatu egin behar da, definitu egin behar dugulako, eta denari fasismoa deitzen baldin badiogu, orduan ezerrez delako, ez, aldi berean. Eta uste dugu, erreakzio antifeminista guztiari ezin zaiola fasismoa deitu eta desberdindu egin behar dira. Bai, harremanetan daude, baina desberdindu egin behar ditu bi erantzun hauek. Orduan, labur lau ideia honetaz, bai? Erreakzioa eta fasismoa eta eraso antifeministak, desberdin ulertzeko garrantzi. Aipatu moduan, guztia fasismoa baldin bada, ezer ez da fasismoa eta zabaltasun horretan galdu egin gaitezke. Bigarrena, eraso sexistei aurre egiteko mekanismo eta borroka molde feminista espezifikoak diluitu daitezke antifasismo zabal horren baitan. Hirugarrena, fasismoa sari garenean gatazka kanpoan dago beti, ez, hau da, gizonen erreakzioaren kausak kanpo fasismo baten kokatzen dira, eta beraz, gizonak duten erantzunkizun guztia eskutatu egiten da, eta laugarren eta azkena, gizonen erreakzioa borroka feministaren bidez lortutako garaipenen erantzuna izanik, guzti hau fasismoari egosteak lortutako garaipenen aitortza eza eta despolitizazioa bera ekar dezake, ez? Orduan, esandakoa, kontu zibili behar gara, antifeminismoari, gizonen erreakzioari erreparatu behar zaio eta hori gainditzeko eta hori kritikatzeko diskurtso eta proposamen berezituak behar ditugu, ulertuz fasismoarekin loturan dagoela, baina ez diluituz horrez, edo ez galduz fasismoaren izenaren baitan. Horre arte itzartzea.